Gaurkoan, sagardo eta sagardotegien mundua nola eraberritzen ari den ikusiko dugu. Gure smartphoneetan, sagardotegien informazio eguneratua izateko aplikazioaren berri emango digute. Alkartasun kooperatibak nola lan egiten duen, bertatik bertara ezagutuko dugu. Txotx denboraldian murgilduta dago Usurbil herria, eta noski, bertara joan gara, kalez kale deskubritzeko. Eta bukatzeko, asteburuko plan interesgarria proposatuko dizuegu. Horretarako, Arratzain sagardotegia bisitatuko dugu. Sagardo ekologikoa ezagutzen dugun bitartean. Kaixo eta ongi etorri Sagarrondotikera. Pasaden astean Hernanin egon ostean, gaurkoan Usurbilera etorri gara. Asteko ordea, Gipuzkoako sagardogileen elkarteak mugikorretarako atera duen txotx gidaz hitz egingo dugu. Ikus dezagun. Azkenien telefono mugikorretarako sagardotegien gida bat da. Orain arte ere martxan egon dena, baina telefono normaletarako, normalien deitzen telefono normaletarako, baina gaur egun beste teknologi berrigoko telefonoak daude merkatuan batipat, eta orduan indeuna da gida hau egokitu bai Android eta bai iPhone moduko telefonoetara, eta oraintxe martxan jarri dugu, orduan jendeak eskuragarri dauka, bai Apple Storen izango du, edo bestela Android marketen, Txotx izenarekin, eta bere telefonora jetxiel izango du, eta hor sagardotegien gida izango du. Eta gidaz gain, bestelako informazio bat ere ematen da, sagardoan inguruan, sektorearen inguruan, Gipuzkoako sagardogileen elkartearen inguruan, eta beste zenbait informazio, argazkiak, denetik da. Bai, azkenian Gipuzkoako sagardogileen elkartean helburutako bat da hemengo sagardotegiak promozionatzea, eta bai botellako salmenta, baina baita ere txotxa, danak azkenean txotx garaian irikitzen dituzte sagardotegiak, eta orduan guk bai gidak ateratzen ditugu, edo bestelako folletoak eta beste, baina kontuatu ginen beste eusgarri batzuetan ere hasi behar gendula informazioa bateatzen. Eta horren aukera oso politiko zigendun telefono mugikorretarako horrelako gida bat egiteko, eta egile esan nahiko aintzindari izan zen elkartia hortan, zeia urte dezente dia aterazula, eta horren bere arrakasta eukizun, baina kontuatu geha zaharkituta gelditu dela, oain ja telefono mota horiek arrakasta gutxiko dute, eta batipatolako aplikazioak telefono berriagoetara jaisten ditu jendiak, eta horren egokitu indago. 49 elkartian eta 49 informazioa dago, Gipuzkoako sagardogileen elkarteko 49 sagardotegien informazioa dago. Informazio oso oinarrizkoa bai, batetik telefonoa, noiz irikitzen duten, baina bestelako informazioa ere badago deskripzio txiki bat, edo bere web horria zein dan, eta bestelako informazioa ere biltzen dugu bai, sagardotegiko. Bai, normala da, azkenean bai produktua berak ere evoluzio bat badu eta normala da evoluzio bat izatea, ez da oain dela 200 urteko sagardo berdin egiten oain, nahiz eta sagarrantzekoak erabili, berak erabili, eta eusgarrik ere eta promozionatzeko moduak ere, evoluzionatzen joan behar dute, eta gaur egun gaine ez da gizar modernoa, izik eta nik uste ia denok erabiltzen ditugun moduak diala, eta nik uste dolako aplikazioak sortu beharko diala, eta modernoak etorriko dira. Aplikazioak eta elkartean normalien promozioak egiten ditugun gauzik gehienak lau hizkuntzetan behintzat egiten ditugu, euskera eta gaztelera, ingelera eta frantsesa. Orduan lau hizkuntza horietan dago aplikazioa, eta bakoitzak eskuratu ahal izango du nahi duen hizkuntzan. Gero aldatu lehik hizkuntzaz eta baten edo bestean. Bai, Frantzitik jende dezente etortzen da, behar bada denborarekin geota gehiagore etorriko da, egia da txotx garaiak badula bere erakargarritasuna eta jendei gustatzen zaiola. Eta udaran ere jende asko etortzen da handik, orduan ikita dauden sagardotegitan eta ibiltzen da, eta hor konsumidore talde bat daukagu. Eta Inglaterratik badirudik gero eta jende gehiago datorrela, eta gaina ingelesa zeukita jaz da Inglaterratik datorrela jendea, baizik eta mundu guztiko jendearen zat irikitzen duzu, eta gero eta gero gehiago holako jendea etorriko da bai. Bai, aplikazioa doakoa da, nahi dunak eskuragarri dauka lehen esan dugun bi bideoitan, bai Apple Storen eta bai Android marketen eta debalderari. Bai, nik usten dut ez da hola sobran eta ez du ezer okupatzen horrelako aplikazio bat patrikan eramateak eta beharra daunean, sagarrotegi batera joan nahi nuke edo informazioa nahi dunean eskuragarri izango du bere telefono mugikorrean behin jetxita, orduan nik ez dut uste
hainbesteko esfortzua suposatzen duenik, eta uste oso zerbitzu politiko aplikazio bat egiko dula mobilean jaisten duenak. Usurbilera itzuliz, bertan dago Alkartasuna baserritarren kooperatiba. Hain zuzen, inguruko baserritar asko hurbiltzen dira bertara eta produktu ekologikoak bultzatzen dituzte batik bat. Sagardoari dagokionez, bertako sagardoa saltzen dute. Eta horretaz asko dakien Jakoba Errekondorekin egoteko aukera izan dugu. Datorren bideoan bildu dizuegu guztia. Bueno, baserritarren elkartia edo kooperatibak lan egin du batez ere bertako sagarra sustatzeko. Baserritarren ikuspegitikan. Orduan gure asmoa izan du da batetikan Usurbilen ekoizten dian sagardo guztik jendian eskuera jartzia, eta beste alde batetikan baita ere bertako sagarra edo bertako barietatea bultzatzia. Sagardotegi gehienak, sagardo industriala egiten dutenak sagarrak kanpotik ekartzeue, eta orduan horre pentsatzen dugu hori ez dela benetako gure sagardua, eta gure asmoa da bertako barietatea bultzatu eta bertako sagarrakin egindako sagardua sustatzia. Sagarra ez da sagardua bakarrik, baizik sagarran mundua eta sagarran kultura asko zabalagoa da. Enpresa txiki bat daka bertako sagarrakin ez sagardua bakarrik, baizik eta sagardultzia eta sagar muztilua edo zumua egiteko. Eta bertan bai nekazaritza konbentzionalian ekoitzitakoa eta baita ere nekazaritza ekologikoan sortutako sagarrakin egiten da lana. Eta etorkizunean bide asko izan ditzake bertakoari lotuta noski. Hau da, gure etorkizun ekonomiko bakarra da gure bertako barietate eta lotze balimagea. Ohiko sagardoteiko jarduna kilikolo da, zalantzan da. Txotxetik ja ez dago leheno zeon aukera eta leheno zeon paotxa. Orduan, beste bide batzu jorratzen hasi behar da, nahi eta nahi ez. Erakutsi behar da, benetan zer dan bertako sagar barietatiak, gure lurretan, gure ekosisteman, gure klima eta gure lurretan ondo egokituko dian aldaerak eta barietatiak berreskuratu, hoiekin sagardo klase desberdinak egiten hasi, eta hori gizarteratu, hori jende artea jaman inbierra do, nahi eta nahi ez. Sagarduak bere gora berak izan ditu historikoak, eta gerra ondorenean izugarrizko beherakada izan zen sagarduan faman alde batetikan, galduzun bere zona hori arduan mesedetan, beste alde batetikan oso urte txar batzuk etorri zian, gero urte oso onak, eta orduan oso onak etorri zian urtetan etzan ordaindu bihartzan bezala, orduan jendeak sahastik atera intzitun, eta gero jakinduri jare asko galdu da horren ondorioz, ezta? Beste alde batetikan sagardotegiak 70 hamarkadatikan aurrea berriro pixkanaka goruntzazte dira, eta orduan ikusten duten aukera bakarra da kanpoko sagarra, hemen bertan etzegoelako nahikoa. Eta orduan hasten dira, lehenengo Asturiastikan, Galizitikan, Frantzitikan, eta orain ja Nunaitikan. Garrantzitsuna da jendia informatzia. Oso importantia da esatia jendiai benetan zer egiten egian. Eta bereizten hasi. Berezi, esan, hau da hemengo sagardua. Bestia ez da hemengoa. Eusko Jaurlaritzak sortu du Eusko Labela, bertako sagarrakin bakarrik egindako sagardua, hori ja urrats garrantzitsua da. Jateko ekintza batetik areago eaman inbiar dugu. Eakutsi behar ditugu gure sagaztik, eakutsi behar ditugu gure sagardoteik, baina ez sagardoteitako kupela, baizik eta sagardoteitako tresneri osua, bertako sistema osuak nola dian, eta barrez. Eta jake hemen zerainen gauden, kasu honda adibidez, zerainen etorkizun ekonomikoa lantzeko, garrantzi izugarria du sagardua lotzea gure lurraldeai, gure paisaia kulturalai. Eta adibidez, hemen produktu turistiko bat bihurtu da
sagardua eta gazta, ezta? Orduan, hori da urrengo pausua, ezta? Da baloratzea, guk baloratzea alde batetik, baina baita ere, kanpotik datorrenai balorioi erakustia eta balorioi ekonomian, sustapenean bihurtzia. Bere aldetik saiatzen ari da, Ausoliko Sagardo Egunan lagunak baita ere bere aldetikan, udala ere bai ekimen batzuk bultzatuz, eta orduan bat danan elkarlanarekin etorriko dala zerbait, ezta? Euskal Sagardoa, 100% euskola bela, 100% bertako sagarra. Nik ere uste dut komuneko urak eta sukaldekoak zapore desberdina dutela. Nik ere deitu izan diot lagun bati. Nik ere gehitu nuen ama lagun gisa eta damututa nago. Nik ere bai. Bai, nik ere esan izan dut. Bai, iristen ari nahi. Nik ere hankarekin bota eta eskuarekin hartzen ditut. Nik ere ukitzen dut ez ukitu jartzen duen tokian. Nik ere jarri izan dut, nien naiz izan aurpegia. Nik ere esaten dut. Agur, Benor, Gerarka Bonaparte! Ona da gauza berdin asko edukitzea. Euskaltelek ona abiatu du. Mugikorra, finkoa, internet eta premium telebista elkartuta guztietan aurreztu dezazun. Ona, dena duzu gutxiago ordainduta. Sagardotegiez gain, Usurbilen badago zer ikusi, hona hemen aukera batzuk. Yourself behind the steam. The sun is slipping through our eyes. Surely this is no big surprise. Oh, now every day comes so quickly. And how do I take my coffee? I forget these self-defining things. They fade away when I close my eyes. Creeping in, I need a rhythm, and these flashing lights don't count me in. What's my prescription for seeing how these things go round anyway? I had a solution, but it expired, and now I can't show you down. Well, yesterday's reference seems so distant to me now. Toast is done and waits for my knife. Peanut butter wins every time. There's something inside that picks me up and lets me know that some good things will never change. And it takes some time for me to work this
us all out every day. Questions of what will change and what will stay the same. I need a rhythm, and these flashing lights don't count me in. What's my prescription for seeing how these days go round anyway? I had a solution, but it expired, and now I can't choke it down. Yesterday's reference seems so distant to me now. And then I'll slip into some routine again. I'll admit the world's gotta spin. Oh, the daily is right on time. Pick it up, take it, and decide. What I need won't count me in. Ooh, what I need goes round and Horrentxe gaude Usubilgo Alkartasuna kooperatiban. Da 1908an sortutako kooperatiba bat, baserritarren kooperatiba bat. Eta sortu zen, garai hartan ia dena bezala, baserritarrak lehen gaiak merkeago eskuratzeko eta aberastasun gehiagorekin lortzeko, lehen gaiak. Egun da 23 bazkide daude, eta hona etortzeko lehen bazkide izan behar zina, baina gaur egun ez. Gaur egun kaletarrak, usubiltarrak, hiritarrak, etorri daitezke produktuak eskuratzen. Ditugu hasi ekologikoak, landare ekologikoak, ongarri ekologikoak, eta baita produktuak ere bai ekologikoak, elikagaiak. Kooperatiba bezala, diversifikatu egin da, ez? Gero eta produktu gehiago eskaintzen zaio baserritarrari, asmoa da bere beharrak asetzea, eta gaur egun ez bakarrik baserritarrena, baizik eta hiritarrena, ezta? Usubiltarrena eta inguruko herriena ere bai. Usubilek badauka tradizio handi bat, ez? Badago hor sagardo eguna, aspaldian egiten dena, eta inguruan baudein bat sagardotegi ere bai, eta sagaztiak ere bai. Dendan adibidez, euskagu inguruko Usubilgo sagardotegi guztietako sagardoak, eta bultzatzen egia ere bai sagarrari irten bide bat ematea, ez? Batetik zuku bezala, ez? Produktu elaboratu bezala, eta sagardutzea bezala ere bai. Kooperatibak oindala 5 urte sortu zuen beste enpresa txiki bat, eta enpresa honek egiten duena da bertako sagarrarekin zagarzukua eta zagardurtzea. Eta hori asmoa da, aurten egin dugun lana izan da, inguruko zagarzti guztiak aztertu, ze egoetan dauden ikusi, eta estudio bat egingo dugu zagar guzti hori merkatu batzea posibilidadean edo ez ikusteko. Pixka bat utzita dauden zagazti horiek berriro indartu eta bertako produktua eskuratzea, edo bezeroei eskintzea. Gu hasi geha Usubilik, porque hemengo ingurutik hasi geharako eta nahiko lan badagolako, ez? Uste baino zagazti gehiago dago eta hortik hasi geha nunbaitetik hasta. Bertako produktua bultzatzea eta hemen hori elaboratzea ondo dago. Kanpoko produktuak ari beharrean, bertan erosi zagarra eta hoxe aprobetxatu. Sustatu nahi dugu, batetik zagarra,
saltzen dugu hemen dendan sagarra, bazkideak ekarritakoa, eta sagarra saltzea zaila denez, produktu elaboratua. Lehen aipatzen nuna, sagarrultzea eta zagarzukua. Orduan, sustatzen ari gara, etxean egitea zagarzukua adibidez, aurten ekarri dugu makina, pasteurizadora bat, eta eskaintzen dugu bazkidei edo bazkidez zirenei ere bai, zagar hori elaboratu eta etxean zagarzukua egiteko. Eta zagardultzarekin berdin, zaila da merkatuan bidea erikitzea, baina ari gara pixkanaka, eta saltzen ari gara ondo. Aste honetan, astebururako proposamena Arratzain sagardotegia dugu. Sagardotegian gainera, sagardo ekologikoa topatuko dugu, baina horrez gain taberna ere badago eta baita nekazal turismoa ere. Ikus dezagun. Zehazki gaude Usurbilen, baina mendi batetan iaia igeldon, baina Usurbilgo herrialdean. Batetik daukagu sagardotegia, gero goiko aldean daukagu jatetxea edo kafetegia, eta beste eraikuntza batean daukagu nekazal turismoa. Orduan, neko osatua gaude. Gu daukagu sagardo ekologikoa, produkzio osoa ekologikoa da. Esango nuke dela kimikari gabea, hau da, garai batean egiten zen sagardo naturala. Benetako sagardo naturala esango nukenik. Jendeak normalen egiten duena da, otordua egiten du behian, bazkaldu edo afaldu, eta gero igotzen da gora, eta kafetxoa hartzen du, kopa edo txupitoa, karteta musan aritzen dira, baita ere daukagu jatetxe bezala ere bai, kartara ematen dugu. Baita ere dago urte osoan zabalik, eta batez ere orain egiten dugu lan asko, temporada altua esango genuke, naiz eta prezioetan ez nabaritu, eta udaran noski. Garren urtean hasi ginen guk ekoizten. Eta orain arte beti egiten genuen zukua ekarri eta guk hartzidura guk egiten genuen. Sagardotegi txiki bada, familiarra da, beti egin dugu sagardoa, baina beti familiarentzako. 2000 garren urtean erosi genuen prentsa handi bat, makineria ona, altzairu ordol gaitzezkoa, eta ja, hasi ginen, produzio osoa guk egiten. Gure hasten gara lanean zuhaitzetik. Orduan, noski lehenengo pausua izaten da, gure sagarrondoak ekologikoan bihurtu edo egiaztatu ekologikoa direla, eta urte osoan ari gara lanean. Egiten dugun sagardo guztia da sagar ekologikoarekin, ikuskaketak egiten dira hasi sagarrondoetatik eta botila arte. Orduan, produkzio osoa ekologikoa duenak gu bakarra gara. Gustora gaude, nik uste iaz baino kolore zerbait gehiago, kolore txuagoa da, baina oso kolore politxa. Eta, jendea ari da etortzen, eta egia zan oso gustora, oso sagardo politxa daukagu. Nik esango nuke ekologikoa nahi duenak edo probatu ez duenak eta tentazioa daukana etorri dedila eta berak esango du nolako sagardoa den. Daukagun nekazal turismoan kukalitatea. Hori ere lan handia da, batez ere lan ohitura aldatu behar izan dugu.
eta harro gaude, aurten izan dugu gure berrikuntza edo 3 urtetik behin berritu egiten dugu, eta auditoria egin dugu, eta oso ondo, eta pozik, ilusioarekin jarraitzeko. agroturismoarratzain.com hori da gure web orrialdea, eta hor agertzen da dena, logeletatik, jatetxe eta sagardotegia. Hauxe izan da guztia gaurkoz, gogoratu datorren ostegunean gaueko 10:00 hemen izango gerala. Tolosaldea bisitatuko dugu. Eskerrik asko hor izateagatik eta aurren arte.